Kaixo, gaur, Karoli, Australiako Karoli, bere amonak kontatzen zion ipuintxo bat kontatuko dizuet. Lapiko bete gatz. Ordua, munduan asko bezala, Australiako arrantzale herri batean bi anaia bizi ziren. Dan, zaharrena, gaiztoa, eta Tuni, gazteena, langilea. Hau, goizero ateratzen zen arrantzara bere txalupatxoan. Baina sareak zahar-zarrak zirenez alde guztietatik ihes egiten zioten arrainek. Gau batean, Duni, goibel eta lorik egin ezinik zegoela, gizon zahar bat hurbildu zitzaion. Duni, zu oso langilea zara, eta horregatik buztinezko lapiko hau oparitu nahi dizut. Magikoa da. Zure bizitza aldatuko du. Lapikoa emadazu gatza, esan, eta hain beharrezko zaigun elikagai horretaz beteko da. Gero, aski dut, mil esker, esan, eta lapikoa hutsik geratuko da. Horrela egin zuen Dunik, goizero lapikoari hitz egin, eta ura gatzez betetzen zen. Gatza saldu eta dirua irabazten zuen Dunik. Dan anaia, gaixoturik zebilen inbidiaren inbidiaz. Goiz batean, anaia zelatatu eta zera entzun zion. Lapikoa, emadazu gatza! Duni, merkatura joan bezain laster, Danek, lapikoa lapurtu eta bere txalupan alde egin zuen. Itsaso zabalean, formula magikoa esan zuen. Lapikoa, emadazu gatza! Lapikoa goraino bete eta gainezka hasi zen, txalupa bete arte. Txalupa ondoratzen hasi zen. Lagundu, ondoratzen ari gara! Oihukatzen zuen Danek, baina ez zituen lapikoa geldiarazteko hitz magikoak ezagutzen. Txalupa, Dan eta lapikoa itsasoan ondoratu ziren. Lapikoak han jarraitzen du, gatza eta gatza ematen, eta horregatik da gazia itsasoa. Taloa eta sardina, ogia eta gatza. Dan kalabaza.